diote Itanoa galzorian dagoela, baina tira. Itxura ona daukagela honek, jendea 60 apuntatu behar zirela eta 80 zabaldu dugu, beraz, bueno, ez da datu txarra egunari ekiteko. Hasi ezaga zua naiz, badi hartu Euskal Elkarteko kidea eta Euskal Herriko Ahotsak proiektuko partaidea, eta ba, tira, ongi etorria eman nahi dizuegu, antolatzaile, laguntzaile eta babesle guztien izenean, eskerrik asko gaurre Oñatira etortzearen, Euskal Herriko lehenengo ika topaketa honetara. Topaketa bat izango da, hau da, ez da jardunaldi bat, ez da hitzaldi ziklo bat, topaketa bada eta helburu nagusia hori izango da, ez? Elkar ezagutzea, elkarrekin egotea, esperientziak trukatzea. Entzungo ditugu, han kartel batzuk eta materiala ere ikusi duzue, elkar ezagutzen duzue zuetako batzuek, eta gaur hitzaldietan eta mai inguruetan ere ikusiko dugu, nola Itanoaren inguruan ere, eta aritu zaeten, ba, hainbat esparru talderditik, ez? Batzuk ikerketatik, etnolinguistikatik, hizkuntzalaritzatik, batzuk irakaskuntzan, genero ikuspegitik landu duzue, alduntzetik, batzuk nagusiekin, beste batzuk gaztetxoenekin. Dira, hainbat esparrutatik landu dugu Itanoa, eta gaurko helburua hori da, esperientziak partekatzea, elkarre ezagutzea, eta ba, lehenengo topaldi honetan, oinarri batzuk hartzea. Eta nik uste dut bigarren helburutxo bat ere izango dela, galdera bat egongo dela horra airean, egunean zer eta batez ere arratsaldean eta da, vale, honetan ari gara, hau egin dugu eta orain zer, ez? Zer egin behar dugu, nora joan behar gara, zintzuk, nola antolatuta, hori ere nik uste dut galdera hori airean egongo dela. Eta besterik ez, lehenengo ba, hau antolatzen aritu diran bi erakundeetako ordezkariei eman nahi diet izena, Izaro Elorza Oñatiko alkatea, ez da kasualitatea jardunaldi hau topaketa hau Oñatin egin izana, eta han ez arazua UEUko Udako Euskal Unibertsitateko idazkanen nagusia eta ordezkaria. Beraz, Izaro, ane? Oso ondo, bueno, igual agian errepikatuko nahi zapurtxo bat, baina bueno, lehenik eta behin eskerrak emutia etorri zaeten danoiri, eta bueno, ba, ongi torxa ematia Oñatira, ez da? Aipatu da moduan hasierrek. Nik uste dut azken urteotan, bueno, ba, Itanoa bizi berritzeko egitasmoak, bueno, ba, ugaritzen dira, dabiltzala, ez da, gero eta gehiago egiten diala, baina askotan gertatzen dana da, bueno, ba, biok bakoitza bere aldetik egiten dauela lan hori, eta bueno, ba, jakin barik askotan bestiek zertan dabiltzan, eta elkarlanerako ba, aukera gutxikin. Eta apurtxo bat, bueno, ba, egun honen edo topaketa honen helburu hori da, ez da, eta horretarako da, apurtxo bat, bueno, ba, egun auguro dugu baliatzia, ba, bueno, elkarlan horraik bilatzeko. Eta izan be gaur hemen Oñatin, bueno, ba, Euskal Herriko txoko askotako jende elkartuko gara, izan iparraldetik datozenak, hegoaldetik, nafar zein bizkaitar, eta apurtxo bat hori izango da, ez, bueno, ba, Itanoan inguruan, azken urtiotan, herri ezberdinetan sortu dian esperientzia horraik ezagutzia. Eta topaketa honen helburua zierra behipatu da, usein ja, ba, bat ez be eragileok, Itanoa bultzatzen zabitzen eragileok batu, elkar ezagutu, eta, bueno, ba, elkarlanerako bidiak planteatzia. Eta hortaz, bueno, nik uste ondori ustatuko zebein moduan, gaurko topaketa hau, lan topaketa badala, ez da? Lanerako torri garela, eta baigurako geke egun hontatik, bueno, ondorio batzuk jaso ahal izatia, eta nolabait, bueno, ba, ibilbide baten hasiera puntua izatia gaurko eguna. Egitarauan ikusiko zenuten, bueno, ba, egun osoko egitarau bat dauela planteatuta, goizian hitzaldi eta mai inguruak egongo diala, ba, bereziki hori zen, bueno, ba, hainbat lekutan sortu dian esperientzia horrek ezagutzeko, eta gero arratzaldian bai, ba, bueno, ba, hausnarketarako eta proposamenak egiteko tartia izango dugula. Bueno, ba, guretzat oso posgarritza da Oñatin lehenengo topaketa hau antolatu izana, Oñatin hainbat esperientzia ba, martxan jarri ditugulako, ez, Itanoan inguruan, eta bueno, ba, guretzako oso garrantzitsua da hori, beraz, eskerrak emuten bukatuko neken ere tartetxo hau. Eskerra bat ez be UBU eta badiar dugu Euskara Elkartiari, ba, bueno, ba, gaurko topaketa hau antolatzeko gindako lan guztiagatik. Eta eskerrik asko nola ez, zuei guztioi gaur ona etortziagatik,
zuen aletxua jartziagatik, eta benetan espero duguna da, bueno, ba, gaurko eguna, bueno, aprobetxuzkoa izatia, eta beraz garrisa izatia. Duan, bueno, ba, ea zen moduzko baten dan, eta eskerrik asko da noiri. Bueno, ba... Bai, bueno, bani bezarazua, azirrek esan bezala udako Euskal Unibertsitatearen ordezkaria, UEU. UEU kokatzearen Euskara eta Unibertsitate munduak elkarrengan hurbiltzen dauz, bi munduan arteko zubisak eraikitzen dauz, eta horretarako, bueno, ba, batipat Unibertsitate mailako prestakuntza, lideratzen eta diseinatzen dugu, naiz eta argitaletxere bagaren, eta bueno, unibertsitate mailako produkzioa, argitalpenak, aldizkari zientifikoak ekoizten ditugun, eta euskal komunitate zientifiko hori, ez, euskaraz ikertu, irakatzi, kasi eta lan egiten duen komunitate hori trinkotu, sendotu eta ikusgarriago egiteko lanean gabiltza. Gaurko jardunaldia kokatzearen, gure unibertsitate mailako prestakuntza hori diseinatzen dugunean, hiru bat helburu ba, bilatzen ditugu, ez da, eta nik uste dut gaur hirurak betetzen direla. Alde batetik, goi mailako, euskarazko, kalitatezko prestakuntza bat diseinatzen dugu eta aurrera eramaten dugu, baina beti ere hori uztartuz gizartearen premiekin, gizartean sortzen diren eta tokian tokiko kezka, interes eta jakinminei erantzun bat eman nahiean, ez da? Eta bestetik, ba, horren inguruko eta ezagutza hori partekatzeko, eztabaidatzeko, saretzeko, hausnartzeko, ba, foroak, plazak eta topaguneak eskaintzea da gure hirugarren helburu horietariko bat, ezta? Udako Euskal Unibertsitatea orain dela 50 urte betegin dituen igaz, 51. Udako ikastaroak antolatu ditugu Ipar Euskal Herrian sortu zen eta oso garbi izan genuen eta aintzindariek eta sortzailek oso garbi izan zuten euskara batuaren aldeko apustu egin behar zuela UEUk, goi mailan ere, akademian, unibertsitatean euskarak ere bere plaza izan zezan, ba, hizkuntza zientifiko bateratua beharrezkoa zela. Hala ere, gaurko ba, jende ba, eta parte hartze hau ikusirik eta gaurko eguna horrela azteak ere ba, beti ba, ezin hobeto azten gara gaurko eguna holako areto bat beteta ikusirik, ba, garbi dago gaur bertara hurbildu zareten eragile, norbanako ikastetxe eta bertara hurbildu zareten guztiok sekulako lana egiten ari zaretela Itanoa indarberritzen eta bai Azierrek eta ordezkariek esan duten bezala, agian ez arete elkarren gana hainbeste ezagutzen, ero bueno, horretarako ere badela, ez da, zuek hemen egoteko, zaretzeko, eta esan bezala, ba, indar berritze horretan, ba, egunaren amaieran bebai zuek, ba, entzundakotik eta egondakotik eta hausnartze eta aurrera begirako norabide horretan, indar berrituri joateko bebai etxera, ez da. Guk plaza eskaintzen dugu, eta ez dugu bakarrik eskaini, gure ondoan ba UEuren beste ezaugarrietariko bat elkarlana delako, elkarlan eskuzabaltasunez ulertzen dugun elkarlan hori eta hau ez litzateke posible izango ba ondoan izan dugun badiar dugu elkartarengatik, bide lagunak izan dira aurretik, gaurkoan eta espero dugu gero ba etorkizunean ere egoitza berean ere elkar gurutzatzen gara eta hainbat ekimen atera ditugu elkarlanean eta pozik esan dezakegu ba horrekin ere eta elkarlanak suposatzen duen indar metatze horretatik ba emaitzak biderkatzen direla eta ba ezagutzarako gure hizkuntzarekiko gure kulturarekiko ba bueno indar lan egiten dugula eta emaitzak biderkatzen ditugula eta eskerrik asko Oñatiko udaletxeari ba azken finean alde batetik babes ekonomikoa ematen duelako baina garbi dago ba Oñatiko udaletxeak babes ekonomiko horretatik haratago eta Itanoari begira ba babes instituzional eta borondate oso garbia erakusten duela eta hori da elkarlanerako abia puntu garrantzitsuenetarikoa. Beraz, ondo pasa, egun polita daukazuek, jende pila bat bilduko zarete, jendeak kanpoan geratu da ere bai, eta bueno, ba abia puntu ezin hobea hori, arratsaleko bostetan, ba ideia askorekin etxera joateko. Ba, oso ondo. Eskerrik asko, itxarotan.